Saltza da bilagunok, gabon. Ni saltzino naiz. Abusu ikastolako guraso eta ibialdiko youtuber ofiziala. Gaurko gunean, azaldu nahi dizuet, zein izango den gure lehenengo lana. Gure lehenengo lana da, logoa eta leloa prestatu. Abusu ibialdiko logo eta leloa prestatu. Nola egingo dugu? Oso erraza. Zuek hasi pentsatzen eta hasi pentsatzen zelolako logo eta lelo nahiko zenukete, ez? Ideiak harri nahi gainean. Martxoak 5, arratzaldean, 5etan edo, ikastolan elkartuko gara, eta bertan, profesional batzuekin, dinamika bat egingo dugu, ordu bete, ordu eta erdi, gure logo eta leloa, gure logo eta leloa jartzeko martzen. Gero eurek hartuko dute, ingo dute marrazki politat, eta bidaliko digute bueltan, ia zer iruditzen zaigu. Ados? Eta besterik ez, dakizue, jarri eman like asko, jarri zuen, idatzi zuen gauzak, itziak eta jarraitu kanal honetan. Eta besterik gabe, saltzen ibili eta euskara erabilik.